baiezko emango diogula ere kontrol mozio honi, zen berriro ere kontrol mozio honen bidez usten dugu agerian udal gobernu honek daukan iritzia mugikortasun jasangarria eta ekialdeari buruz, Borjak esan duen moduan. Eta noski ere ados gaudelako deskontuak aztertzearekin, guk ere horrelako zuzenketa bat aurkeztu genuelako prezio publikoetan lehen esan duen bezala zigorrek. Eta bestalde, neko genuka aukera aztertzeare, gaur egun debiziko sistema hori ez dagikugulako ziurola den, baina bai mugitxartelean jartzea. Eta zergatik babesten dugu, bazkenean mugikortasun jasangarria bai dagolako alokairuzko bizikleta jartzea, bai, baina ezin du alokairuzko bizikleta jartzea jarri den moduan eta bakarrik hori izatea. Bidegorri proiektuetan lehen esan dugu, inbertitu egin behar da, bizikletai lehentasuna eman bartzaile, saria hunditu, azpiegiturak jarri, eta daukaguna baina gehiago egin. Eta zergatik ekialdea berriro? Ekialdea berriro debiziko aurkezpenean esan batzelako hiritik mugitzeko bide alternatibo bat eskaini nahi dela zerbitzunekin. Donostia hiri berdinzalea egiten duen eredua. Baina zein da zuen Donostia hiri berdinzalea? Zeren oso ondo definitu du Borjak. Zuen hiria ekialdea ez da agertzen. Hau da Donostiako turismoko webunean agertzen dena. Ez da sestitzen ekialdea. Donostiko webuneko turismoko webun honetan klikatzen badizu Donostia bizikletaz agertzen da auzoak bizikletan hau. Ekialdea ez dago, orduan, ze espero dugu debiziko zerbitzuaz. Debiziko zerbitzuaz, espero deguna da, hau, ekialdea ez da existitzen. Ez dago. Intxaurrondon bat, esan duen bezala, baina bide-bietan eta altzan ez dago. Hau delako zuen ikuspegia. Eta oso ondo definituzun ikuspegi horrek, udalotxe ontako, udal gobernu ontako mugikortasun zuzendariak Euskadi Irratian aurreko astean egin zuen deklarazio batzuetan. Donostia laua izan da, Donostia laua da. Hori da Donostia, hau, laua. Baina badakizuet Donostiaren 150 aldapak dauden auzoetan bizi dela? Ez dakit, zeren prentsa oharran esaten zenuten ere, deskontuak egongo zirela, leku garaietan edo urruti zeuden auzoetan. Hau da, leku garaiak eta urruti dauden auzoak. Orduan, ez altza, ez bidebieta, Intxaurrondon bat, Ategorrietan bat jarri da berria, baina hori delako ikuspegia. Eta orduan, debizin egin behar dena da, handitu eta orduanatik apoiatuko dugu mozio hori. Eta aipatzen zen bigarren fase hori ekin. Eta bigarren fase hortan agertzen dira altza, herrera, ekialdea agertzen den bezala beti bigarren faseetan. Beti bigarren faseetarako usten da ekialdea. Beti. Eta momentua da hori egiteko. Eta debizin behar bezalako inbertsioa egiteko. Zeren jarri denetik martxan ez dugu ez bakarrik PPek, elkarrekinek eta guk esaten. Sare sozialetan denak mugitzen zeate. Eta ikusiko zenuten debizi jarri denetik nolako eskaera eta egon diren salaketak ekialden ez delako geltokirik jarri. Eta egon dira. Espero dugu berandu baino lehen, akatsa zuzentzea, eta aldapan dauden auzoietan, zeren Donostian badaude aldapan dauden auzoak, debiziko estazioak jartzea. Eskerrik asko.